Perfume arabe eta intensuen mundun sartzen ezu, baina ez daukezu oso garbi hain puertiek zuri ondota toskizun. Ingurun ikuste dituzun ezagunen ustaile gustatzen eskitzu, baina ez duzu garbi ikusten zeuretzako egokilean. Ulertzen dizut, neire hasieran gorxamarrak eta zitzaizkizun batzuk, eta inkluso ondik batzuk bai. Adibidez, Assad eta Out for Glory bilek latafanak, ez di igualak, baina bilek ere estilo intensuri daukebe, udekin eta bar. Igual hau sekuo die, gama honenak beti netzako sekuo bezala die, eta Assadek igual dauke puntxu gehiago, baina hasiera baten igual gorxamarrakin deike. Baina eskizka, badaude alternatibak eta niko proposatzen zitutena, ondo da. Nire proposamena da, Maison Alhambran Dark Oud. Dark Oud hau, Maison Alhambrana da, ez dene latafan, etxean, nahi esango deu. Uste estutxe politia dauken. Uste 80 mililitro dila, egunen ordez, baina 20 euroa ez da aliatzen. Enbase, zendu dauke, txukunere bai, eta oso ondo vaporizatzeu. Ze alde dauke beste bilen hartin? Niretzako hastiko ez da hain betegarrie. Bati bat Assaden konparazioen Old for Gloryk igual dauke sekuo dala, ke metaliko nire ustez. Hau hasiera ona da, siniztu. Eta zalantza bauzkitzu, hombre, dudik gabe, den datorri, eraman garritu irutzeza dala. Hau oso aukera ona da, nire ustez beste bilek baino errezo hasteko, eta lasaio botatzeko, prezioz esan den bestela 20 euro azpiti aukezu, eta beti ez dela, zalantza balima aukezu, Valverdene datorri azpitire probatzea, edo bestela, aukezu direktamente dan prezio batiken, Tito Shopen dakeu aukeran, o valverdedrogeria.comen.